guztioi, eta gipuzkoarrak ez baldin badaude, ongi etorriak denak. Eskerrik asko guztiz denei gure deialdi honetara etorri izanagatik. Hemen gaude, goian zerua eta behean lurra. Baina bidea egin dugu eta aurrera goaz pixkanaka bada ere. Gurutz bideak izan ditugu, eta ez makalak. Erakundeen aldetik izugarrizko trabak jarri dizkigute, etengabe. Denon hitzak kendu nahirik. Hutsaren hurrena garela sinestarazi nahian. Morroi diren hainbat komunikabideen bozgora gailuarekin gainera. Lotxik ez. Baina gizartea esnatu da. Ez dago lo. Badaki jakin ere zein bide lagun aurkitu. Informazioa jaso, nola ez. Aditu eta ikerlaria entzun. Egia bilatu, azken finean. Egia, osasuna, ingurumena, eta nola ez, gure haurrak babestu. Eta horretarako etorri gara. Gure haurrak ingurumena eta osasuna babesteko. Gizarteak hitza hartu du eta hitzartu. Gizarteak adostu egin nahi du. La sociedad se está mojando, actúa con responsabilidad, aporta. Hay un plan, una alternativa técnica, ambiental, económica, sostenible y viable. Batzar Nagusiak, Gipuzkoako Foru Aldundia, erantzuna zuen esku dago. Ordezkaritza anitza duen berbe batzordeak elkarrizketa eskatu die agintariei. No ha habido tampoco respuesta a la solicitud de la Comisión de Garantías. Zenbat eta informazio gehiago izan eta gardentasunez jokatu, gizartea demokratikoagoa izango da. Estamos comprometidos con la verdad. No queremos secretos en algo que afecta a la salud y al medio ambiente. Solicitamos a la Diputación Foral que no juegue a informes confidenciales. Foru agintariak, Imanol Lasa, azken aste hauetan denetik entzun dugu. Borroka, gerra, trifulka, galdu dezuen, ez dago zer eginik, ez sartu politikan, gurea da. Ez dugu onartuko. Mentira! Ez dezute ezer ulertu. Ez gaude borrokarako. Elkarlanerako baizik. Responsables forales, Imanol Lasa, que os quede claro, no estamos para la pelea, sino para avanzar juntos. Foru Aldundiaren zenbait proposamen gureak egiten ditugu. Adibidez, PMBA, biometanizazioa, baina labeak ez. Erraustegia inola ere ez. Hacemos nuestras algunas propuestas de la Diputación Foral, como la TMB, la biometanización, pero los hornos no a la incineradora. Ez, errausketarik ez. Errausketarik ez. Errausketarik ez. Hiru irizpide eman dizkigu jendarteak.
osasuna lehen astean, eraikin eta instalazioak ahalik eta gehien aprobetxatzea eta bideragarria izatea. Hauek denak aintzat hartu dituen plana idatzi eta aurkeztu diogu foru agintariei. La sociedad lo tiene claro: priorizar la salud, aprovechar las instalaciones y que sea económicamente viable. Teniendo en cuenta todas estas peticiones, hemos redactado y presentado un plan a los responsables de la Diputación. Martxoaren 6an, zuen plana onartuz, garaipena irudikatu nahi duzue batzar nagusietan. Ez egin gerra gizartearen aurka. Begira zer dioten Europatik. Frans Timmermans, vicepresidente primero de la Comisión Europea, dice: a los retos medioambientales y el de los residuos en particular debe hacérsele frente conjuntamente entre los ciudadanos y los gobiernos. Oraindik eskura dugu benetako aukera, benetako konponbidea. 35 urtetarako gatazkarik ez. Adostasuna, osasuna eta bakea. Finantziazioari izbi. Gaur, ez inor joan etxera olako kutxa bat hartu gabe. Gaur hemendikan, kutxa bana eramaten badezute, gure zorrak kitatuko ditugu. Animo, guztiok kutxa batekin etxera. Ta eskerrik asko. Egoa, mozten badizkigute, ezin gara hiritar osoa izan. Abez dezagun, bada, denon artean, Joxan hartzeren txoriak txori, ea ba, horrela, denon artean, egoei eusten diegu. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen. Egoak ebaki banizkio, neuria izango zen. Ez zuen aldegingo. Egoak ebaki banizkio,
babesten ari ziren bitartean, hemen, Maia, korapiloak askatu eta askatu ibili da, eta azkenean lortu du askatzea. Azken finean, soka hau askatzen, desadostasunaren korapiloak desegin nahi izan ditu. Eta besoetan daukan soka hau, ona hemen soka berri bat, herritarrok erakundei eskainia. Gu denon artean Gipuzkoa osasuntsu eta hobea josi dezakeena. Simbologia polit honekin amaitutzat emango dugu gure ekitaldi xume hau, baina xumea izan da ere indartsua eta garrantzitsua, ezta? Espero dezagun gaurkoa eta gero bideak lotzea. Adostasuna garaile izan dadin. Esker mila bene-benetan denoi etortzeagatik eta ez da ahaztu. Hondakinen kudeaketa guztiona da. Adostu dezagun, mesedez. Bueno, eta